Medio batean lan hain eta tokatzea 100 urte betetzea medio horrek. Momentu honetan tokatu gehan langileontzat, bada poza handi bat, harrotasun bat, harrotzen gaitun zerbait, eta ardurare bai, ez? Eta, pixkate lantaldari jute zaio pixkat burua urrutira esaten, Amerikan 50 urtea hasten bada jendea begiratzen, euskarazko medio bat 100 urte itxistanean zein zuten. Atera nahiko genuke txukun, ez? Eta, saiatzen ari geha horregatik, batez ere ateak zabalik, hasieratik, elkarlanean jarduten, argiari eusten dioten komunidadeko pertsonekin, jendeekin, argia jendeekin. Baita ere, egunerokoan oso gertukoak sentitzaitugun proiektuekin, eragilekin, horiekin ere elkarlana egiten. Eta oso kontziente izan da, azkenean gurea dela alako, belaunaldien kate bat bezala, ez? Momentu honetan batzu gaudela, baina kate guztik behar izan du diala, hona iristeko edo beste 100 urte iteko, beste kate batzuk etorriko diala, ez? Orduan pixkat gu pasoan gaudena gehala, baina proiektu dela gelditzen dana, eta guretzako hasieratik izan da indarra handia eman digun zerbait, igual pixkat unkitu gaituna ere bai, eta harrapatu gaituna sorpresa oso honetik. Ezer proposatzeako irudikatzeko jendea dagoela emanda emateko, ez? Eta denoi esker egingo da aurten aldana, ez da? Eta aste honetarako prestatu dugun egitarau honek pixkat adierazten du lehen esan duguna, ez? Aurreko belaunalditako kate horiek sentitzen oso bultzatzeko, eta hori suerte handi bada. Konturatzen ginelako, 100 urtetan, hainbeste artikulu idatzi dira, hainbeste argazki dago herri baten historia ere, ez? Eta pixkat gaurko euskaltzaleok hortik nola elikatu edo nola pixkat altxor hortatik nola edan, ez? Orduan badauzkagu alako bidelagun oso apropos batzuk, pixka bat 100 urteko altxor horietan, bakoitzak bere ikuspegitik edo bere interesetatik, pixkat harakatu duna eta ekarriko diguna zerbait emanaldi landu bat, ez? Gonbidapena egingo nuke. Eta emanaldiak emango dituztenak dira Koldo Izagirre, Antxon Olariaga eta Joseba Larratxe ilustratzaileak, Jose Mari Ostola Saxal Bardin, Josu Landa eta Malores Etxeberria, hauek, zeruko argiatik argiarako transizioa egin zutenak, langileak jabe enpresa martxan jarri zutenak eta argiako lehenengo urte horietan buru belarri tiratzen ibilizianak. Eta Elisabete Garmendia, zeruko argiaren azken urtetan ibili izana, baita zuzendaritza lanetan ere, eta redakzio eta garaiua bizirik ezagutuzuna, eta euskerazko garai hartako kazetaritzan abiatu, baina gero ibilbidea egin duna euskerazko beste medio batzutan ere, ez? Eta badaukana euskarazko kazetaritzari buruzko ikuspegi hori ere bai. San Telmo Museoan emanaldi hauek diela eta maiatzaren 1-tik 15-era ikusgai daude, goiko solairuan dagoen erakusketa hortan, ikusgai daude zeruko argiako ale zar batzuk, lehenengoa ikusgai dago adibidez, 1919koa, eta 1926koa, gerra bitartekoa, gero gaina eten bat egon zana. Eta ondoan dagoalako pantaila handi bat, eta hor botatzen ari dira 100 urteko sokadantza dokumentala, pixkat argiaren historia kontatzen duena, 3 matxok egindakoa, eta uste dut asmatu dutela antolatzen ari geha eskualde desberdinetan eta formato desberdinetan ekitaldi desberdinak. Ez dakit, oso gai desberdinak lantzen dituztenak, eta guretzako plan onak dianak egiten saiatzen ari geha, osea, urte oso ona pasatzen ari geha, eta horietako bada adibidez, ekainaren batean, Ziburun egingo da Euskal Liburu eta Disko Azoka, Ziburun egingo da lehenengoa, Baltxan elkarteak antolatu du, eta bere izan da ekimena, eta argia jendea badagoen ez bertan ere, eskuzabaltasun guztiarekin etorri zidan, da esan zuten, zeiru itzen 100. urte dela eta elkarrekin egiten badugu, eta guretzako izan da opari bat, ilusio handia daukate Euskal Herri osoko argitaletxeak biltzeko. Zerukotik lurrekora, titulu askoak duten bezala, bakoitzak bere esan nahi ematen dio, ez? Eta beraztasuna hor dago. Pentsatu dezakegu hemengo kide batzuk
zeruko argian abiatu zutela beraien ibilbide argian, bai Antxon Olariagak 40 urte daramatza argian kolaboratzen, zeruko argian hasi zen, eta da euskarazko kazetaritzan ilustrazio ibilbide luzena daukana, ezta? Eta Elisabete Garmendia ere zeruko ibili zen buru belarri. Koldo Izagirrek ere landuko duen gaia, Gabriel Arestik zeruko argian idatzizun artikulu batetik ateratako izenburua da, ez? Mendearen umeek munduari desafio. Eta beraz, eskeun urte hauetan zeruko urte asko bildu zituen, ez? Orduan horri egingo zaio referentzia handi bat, eta gero dago lurrekoa. Hori, 1980an langileak jabe egin zianean, zeruko argia izatetik argia izatera pasatu zen, lehen esan dugun bezala lantalde honek eukizun horre zer esan handia, eta gaur egungo argiak pixkat uste dute oinarri gertukoena hori xedula, ez? Orduan jarri zirela gaur egiten dugun kazetaritza motaren zimenduak, eta langileak jabe izateak ekartzen dula, kazetaritza independentia egiteko bermea, ez? Atzetik ez daukago ez alderdi politikorik, ez bankurik, ez beste interes talderik, langileo gara jabe, eta asmatu edo ez, erabakiak guk hartzitugu. Ez gera urtetan urrutira begiratzekoak, uste dut egunean egunekoa da gure erronka, ez? Eta gure erronka beti dela beste urte bat gehiago irautea, ez? Eta horrek zer ikusia daukala egiten dugun lanarekin, momentuan izan gaitezken lantaldearekin, lantaldeko pertsona bakoitzak urte hortan ze bizi egoera daukan, numeroak ere urtean urtekoak dira. Eta, hola iraun baldin baitugu egun urte, zergatik hola ez iraun beste egun, ez? Edo nik uste denon bokazioa izango litzatekela, proiektua segi dezala. Bakoitzak egingo du bere bidea eta irango du irauten duena, mundu hontan edo lantoki hontan, baina izan dadila independentea den euskarazko medio bat, garaian garaikoek egiten dutena, garaian pentsatzen dutela egin behar dela, ez? Eta, niretzako behintzat zerbait politia da ikustea, argia aldatzen joan izan dudala. Garaiak markatu dutelako, edo garaian ziren langileak pentsatu dutelako erabateko kazetaritza egin behar zala, ez? Eta, nik uste dute pixkat eskuzabaltasun hori euki behar degula denok, ez? Garaian garaikoa izan da argia, pixkat zentzu hortan izan da garaian eztabaidak mailan gainean jarri dituna, inkomodoa izan du da, ez da denentzako goxoa den gauza bat, baina denok ikusten degula, garai batean asko gustatu zaigula, eta beraz, beste jende bati gustatuko zaiola, behar bada guri gaur egunean inkomodo zaiguna irakurtzea, ez? Hori ere bada aberastasuna eta pixkate referentzi irekiak eukitzea, beraz, niko idesioko nuke. Igual hemendik 50 urteko argi hartu eta nik esango dejo, ez den ere burua islatuta ikusten, baina baldin badaude milaka euskal herritar bere burua islatuta ikusten dutenak, eta lantalde bat baldin badago egunerokoan, dena ematen duen hori aurrera ateratzeko, behar badani hartu idura izaten jarraituko dut. Guke garbi dakagu medio hau iritsi baldin bada 100 urte egitea dela, badagolako herri bat bizi nahi duena. Eta 100 urtez egon dela hemen herri bat bizi nahi duena, euskeraz, bere burua Euskal Herri bezala identifikatzen duena, eta beraz ikusten duena argiaren bidez lotzen dala Ziburu, Donostirekin, Tafalla, Erandiorekin, ez? Eta, hoiei esker gaude 100 urtean hemen, ez da? Argia jendeak daudelako eta pentsatzen dutelako, milaka herritar daudelako pentsatzen dutenak, holako proiektu independente batek egon behar duela, herri hau bizirik egon dadin.